Askotxo, baina, bat aipatzearren niri betianik asko gustatu zaizkit Australiako judu guruz, adibidez. Edo Teenage Fan Club, edo The Jam, The Who, askotxo, aipatzekotan bat ezin. Aipatuko izkizut bi, bat The Jam jaka aipatu dudan, The Jamen Almond Cons asko gustatzen zait, uste dut oso disko borobila dela. Eta geho, aipatuko izut ere Bob Marleyren bilduma Legends, horrekin banekielako ostatua garbitzeko hastia ematen zigala. Behin diskoa hasita eta buelta eman da bigarren B aldeari banekien horrezkoia ostatua garbi izango zela, luzea baita diskoa eta ederra ere. Askotxo ere bai, baina jake aipatu dugun Teenage Fan Club lehenago, Teenage Fan Cluben Neil Young asko gustatzen zait, iruditzen zait power pop kantu ederra eta borobila eta perfektua iaia dela. Eta aipatuko dizut ere bai, ingeles folk talde baten Faithful Conventionen Who Knows Where the Times Go kantu ederra. Behitu ezazu, jake The Jamekin eta ibili garen, ez da Almond Cons diskoan ageri, baizik eta beste batean. Ghost izeneko kantu bat bada, The Jamena, momentu txarretan eta animoak goratu egin ditzakeena. Eta gomendatzen zaituztez gainera, interneten begiratzen baldin baduzue, itzulita dator, bai euskaratua, bai gaztelanera, eta uste dut morala igotzeko kantu ederra dela, bai. Bateria onak, nire burua defendatuko dut eta esango dut, ni bateria nahiko txarra naizenez. Nik maite ditu dela bateriak bihotzarekin jotzen dutenak edo feeling hori dakaten bateriak, ezta? Eta nahiz eta birgeroak izan edo ez izan, zen bateria birgero asko ezagutzen ditugu eta Euskal Herrian baitugu morogotxo bat, ezta? Baina nik aipatuko nizkizuten bi mitiko bat Kate Moon, The Who taldekoa, ezta? Berak bezala ez duen inork jotzen, berak Kate Moonek hala jotzen zuen eta beste bat, iaia mitikoagoa, Charlie Watts, Rolling Stoneen bateriak badirudi ez duela ezer egiten, baina hor dago beti eta bihotzarekin jotzen dut, Charliek. Hasiera batean viniloarekin hasi nintzen, kaseteekin ere bai, noski, kaseteak eta oraindik ere baditut hor, batzuk. Eta azken aldi honetan, MP3 eta streaming eta tema hau, baina nik aukeran, zein digu bada, uste dut viniloak denbora eskatzen duela eta gero eskertzen dela, ez viniloan haitzen diren soinu arraro horiek eta hori gustuko ditut. Nahiz eta erantzun topikoa izan, Bilboko Kafe Antzokia, ezta? Bilboko Kafe Antzokia toki itzela delako. Bai tokiagatik eta bai inguruan dagoen jendeagatik ere bai, ezta? Eta nik oso oroitzapenen onak ditute, bai ez, Azkoitiko Mateisekin edo eta Hondarribiko Siloziberekin ere bai oso gustura. Errepikatu beharko Kafe Antzokiarena, ezta? Kafe Antzokia uste dut edukiera aldetik eta oso aproposa dela. Eta, ni gustatzen zaizkit toki txikiak eta hola, baina, ezakit, garai batean eta nerabe garaitan eta belodromoa ere la hostia zen. Halako heavy kontzertu potente egiteko bat ikusteko bat, baina, nik nahiago hori, Silozibe bat, lehenago aipatu dudan bezala, edo Kafe Antzoki bat, edo... Eta, eta aretoak, garai batean ere lakuntzako ilargi, zen oso aproposa. Edukiera 200, 500, 800 eraino, hortxe, Geldorado ere gustatzen zait pilo bat, adibidez. Azken aldi honetan ikusi ditudanetik esango nizuke Geldoradon ikusi genuela duela ez da urte-bete, eta bentxe aukeritzen zen beste bat Geldoradon ikusitakoa. Judu buruz ikusi genituen australiarrak, eta baita Matthew Sweet ere ikusten nahitu ginen, ez duela ezain beste. Baina nik oroitzapen itzelak ditut, nerabe oso gazten itzeleik eta
Motorhead eta ikusteak indoazela, edo Iron Maiden eta ACDC taldako taldeak Donostiko belodromoan, ez da, ze boteak eta ematen genituen, eta bueno, zen momentu bat, edozein droga baino itzelagoa zen momentu hori edo momentu horiek, ez. Ba, dudatan nago, zeren, esango dizut, kasete bat eta disko bat. Kasetea izan zen, Itoizen lehendabiziko diskoa, eta oso gazte nintzelaik ere. Bueno, diruak eta feriatzen genituen handik eta mendik, ezta? Eta edo, bueno, itxulopikotik edo. Eta gero diskoa biniloan, seguro nago, Vangelisen disko bat erosi nuela Albedo 0 ezakizen bat. Gero, Kissen disko bat inatik aldatu nion lagun bati. Baina, bueno, pues garai harretan flipatzen nuen, ez? Vangelis, hostia, eta Itoizen kasete horrekin, horren beste buelta eman nizkion, behin ja, kotxean gindoazela ezagun batekin, kotxeko bentania hartu eta kasetea lehiatiatik joan zela egan. Pues azkeneko diskoa biniloan erosi berri dut duela gutxi 70. Urteko disko bat izan nahi nuela eta biniloan aukeran eta izan nuen aukera hori eta da Fairport Conventionen Live and Leash diskoa.